Bueno, Cosmodisea fue un proyecto muy particular en su momento, ¿no? Y con un objetivo claro, que era transmitir valores asociados al sentido de la iniciativa a través de las TICs, de las tecnologías de la información y del conocimiento. Y eso es lo que yo creo que intentamos conseguir. Y bueno, yo creo que se ha desarrollado con el tiempo y aquí estamos 10 años después. Helburua zen ekintzailetza bultzatzea. Batez ere baloreak, bere baloreak bultzatuta. Iniziatiba, kreatibitatea, lantaldea, eta izan zen oso lan intensoa. Bai gure aldetik eta bai diputazioaren aldetik. Diputazioan zegoen Joseba Mondarain eta bere taldea buru belarri sartuta. Asmatu genuen kuadrilla bat. Eta pentsatu genuen kuadrilla bat osatzea garrantzia zeukala ikaslea identifikatzeko. Lau hitzetan laburbiltzen ditugu Kosmodisearen helburuak. Ikastetxeak egiten ikasten. Partekatua. Eta nola ez gure leloa. Ez gaude konforme. Kosmodisean ere ustez, azkenean balio asko aurrera sustatzen laguntzen duen proiektua da. Eta guretzako ere erronka bat izan zen proiektu honetan sartu ginenean. Big Berri lanek Kosmodiseako idazkaritza teknikoaren ardura eraman du. Berri lan azkenean proiektuaren bihotza bezala ikusten dut. Ze azkenean idazkaritza teknikoa aurrera eramateak suposatzen du guztiaren koordinazioaren ardura baita ere. Ikasleak dira lana egiten dutena, baina ni naiz lan hori egiten laguntzen diena, ez? Orduan ikasleak baldin badira eskuak, izango nintzateke beraien besoak. Zuen arazoak konpondu nahian, batzutan ez du lortzen, beti ezin izaten da, baina saiatzen naiz. Ikasleentzako Kosmodisea gauza berritzaile bezala hartzen da. Ez dutelako ohiko lana bezala hartzen baizik eta gauza desberdinak egite dituzte. Nire ustetan hilabete hauetan Kosmodiseako lana egiterakoan hoberenek izan da taldean lagundu egin garela bata besteari. Eta ikusten da beraien arteko giroa eta nahiko majo izaten dela. Nahiz eta sariak eta guzti hori egon, garrantzia ematen dugu bideari, egiten dugun bideari. Ideia politia iruditu zitzaigun, ekintzailetasuna lantzea, iruditu zitzaigun oso onuragarri eta ikusi dute benetan talde lanean ibiltzea eta etekin bat ateratzea ze garrantzitsua den. Nire ustez Kosmodisean parte hartzek pena merezi du, ze ikusten duzu beste taldekik ditun lanak, zuk ikastezu, hortik zerbait berri sortu daikezu. Ez da laia bakarrik lehiaketa bat, egitazko gauzak aurrera eramaten nahi gala. Hori dauke nire ustez ona, gizarten aplikau daizken proiektu diela. Nik uste danok ikasi eula zerbait eta dano daukeula zerbait bestei erakusteko modukoa. Hasieran ez nuen erriziklatzen adibidez, eta orain bai, egin genuna. Egoera desberdinei aurre egiteko jarrera bat. Eta hori benetan niri Kosmodiseak ekarri dit. Bihurtzen gara ikasle. Ikasle, irakasle rola hor nahastu egiten da. Eta hainbat momentutan ikasle bat bihurtzen da gure umetxoen aurrean, ezta? Gure altxorra hemen inguruan ditugu, ezta, gure umeak. Eta ume horiekin, nik hoxe ikasi dut, aurre egiten. Haupa Kosmo ikasbidetarrak. Pentsauko zue gazela apurtxo bat arrar. Hemen egon gare atzien bideo bat itxen, Kosmodiseako lan bat itxeko. Eta hainbat informazio bildu dugu eta azalpen bat prestatu dugu eta grabaketa ingau. Kosmodisean parte hartzean ni ustez balixo dau, zeitik oso ondo pasatzen dozun bitartien izabiltz gauza pila bat eta gauza berri pila bat ikusten eta ikasten. Eta bebai da apur bat hipertigarria, aldo ezulako egon lagunekin eta asko ikastu duzu. Gora Kosmodisea! Kosmodisean denak elkarrekin egin dugu lan. Eta primeran pasatu dugu. Animatu gara Kosmodisean parte hartzera, taldera delako eta lehenengo postua lortu nahi genuelako. Goazen Kosmodisea! Denakin lan egitea, momentu bat izan da. Eta hori edo zen lanetan edo taldean egitea honezatea. Kosmoekintzaileak. Kosmodiseak eman digu aukera
dozein gai transversal lantzeko ikaslekin. Erronka berriei aurre egiteko baliabide oso interesgarria da. Kosmodisean niretzat ikasiz divertitzeko proiektua da. Beste ireitziak partekatzeko oso proiektu ona iruditzen zait eta gaina talde lanean ibiltzeko bikaina da. Kosmodisean nire ustez ekintzailetasuna lantzen da. Norberan iritzia bakarrik ez dela kontun hartu behar taldera lana danez, denen iritzia hartu behar da kontun lana aurrera datzeko. Nire ustez, Kosmodiseako ekintzailea izatea da, ez dakit, lagunekin lan egitea, beti alai egotea eta horrelako gauzak. Irakasle bezala, erronkarik handiena hasiera batean izan zen, ikasleei helaraztea zertan datzan, Kosmodiseak eta pixka beraien motibatzea parte hartzezaten altzuten hobekien, Aurten ditugula emaitza hobeagoa eta nago konten. Kurtso hasieran aukeratu genuen bozketa eginez bullyinga. Oso interesgarria iruditu zitzaigun laguntzeko jendeari aholkoak emanez eta horrela. Kosmodisea bale handiena, bat bakarrik izatea igual zaila da. Ezken nik ikusten dut aurren artean taldean aritzeko gaitasuna handitzen dela, ez? Niri Kosmodisea asko gustatzen zait, zeren eta ematen dituzten aukerazko gaiak, oso interesgarriak eta politak dielako. Batez ere, ondo pasatzea eta gero sariren bat irabazi baldin badugu, pues hobeto. Kosmo abeslariak! Kosmodiseak erakutsi digu gure ikasleak direla beraien lanaren jabe eta arduradun bakarrak. Hau nire bigarren aldea izan da Kosmodisean eta asko gustatu zait, lagunekin momentu osonak pasa ditutelako. Kosmodisea guretzat izan da aukera politz bat lan kooperatiboan aritzeko. Emaitzak positiboak izan dira eta ikasle gustora da ere. Kosmodisea lehengo aldiz parte hartu dugu. Kultura asko eta hizkuntza ezagutu ditugu. Katalanez, Kosmodisea mara da amor. Kosmodisea gustame moito. Kosmodisea asko gustatu zait. Kosmodisea ez bat ni bizar. Me place molt Kosmodisea. Qué vergüenza, Josu, me gusta Kosmodisea. Kosmodiseak eskatzen digu energia asko, baina energia positiboa, ez? Ikusten ari garelako teknologia eta euskera indartzeko oso baliogarria direla eta gure eskolan eman diogula garrantzi handia. Kosmodiseak erakutzen dit, egin daitezkela ekintza asko ikasleekin eskolatik kanpo. Eta nolabait injustizia edo gai sakon edo indartsuen aurka nolabaiteko errebindikazio puntu bat ere izan daitzake Kosmodiseak. Ni Kosmodisearekin ikasi dudana talde lanean ibiltzea eta guztiak garrantzitsua garela taldean, hori oso garrantzitsua da eta hori ikasi dut. Bullyingari buruz gauza asko ikasi ditut, zeren jende asko sufritzen ari da eta laguntzen saiatzen ari naiz. Sariak irabaztea gustatuko litzaidake, baina badakit zaila izango dela. Orduan, alduan gehiena saiatu behar gara. Ikusi duguna da, ikaslek oso motibatuta ondiala lana egiten, ez darako ikastetxean barrun gelitzen den gauza, baizik eta gero plazaratu egiten dute bereien lana, eta ikusteko beste ikasle batzuk baita ere bereiek bezala lanen ari diela, eta hori asko gustatzen zaie. Gu Kosmodisea proiektuan parte hartu dugu, urte guztian zehar talde lanean aritu gara eta diputazioak eskaini digu aukera hau gure lana plazaratzeko. Horretaz gain, inguruko ikastetxeekin harremanak egin ditugu eta jende berria ezagutu dugu. Hortaz aparte ere klaseko dinamika diferente izan du da, Kosmodisea dela eta ekintza honegatik gen. Oso gustatu gara lanen. Gu kosmozaleak gara! Badia, 8 urte, proiektu honekin hasi ginela, eta batez ere azpimarratuko nuke Wikia. Wikia oso asko gustatzen zait. Eta oso esperientzi polita izan dugu. Oso ekintza politak egin dira. Gure aurtengo proiektua bullyingari buruz izan da. Horri azkar konturatu naiz arazoa oso larria dela. Ikasleek berez gogor lan egin dute. Haien arteko erlazioa hobetu egin da. Eta haiek ez dute hartzen ikasketa bezala. Hartzen dute proiektu, eta proiektu parte hartzen dutenean benetan gustatzen zaie. Oso esperientzia ona izan da, gure lagunekin egiten dugulako, eta Kosmodisea proiektua niretzat oso divertigarri izan da, eta
Eta hori, niretzat oso ondo egin dugu. Irakasleei gehien bat iruditzen zait talde lanean aritzeko modu desberdin bat. Eta gero nik uste beste gauza garrantzitsua dela erabakiak hartzeko gaitasuna edo garatzea. Ezitza bera da kosmodizea bat iruditzen zait, nahiko aplikatu beharko dituzte hemen hartzen dituzten erabaki hartzeko gaitasun hori, lantaldean aritu behar hori dana derrigorrezko izango dute zalantzari gabe. Nik uste dut kosmodizea dela jolasten eta ikasten laguntzen dizun lehiaketa bat. Era kreatibo batian edo ez, aldugun lanta hori ere baneri ugenezko gustatzen zait. Aupa kosmodizea. Guk kosmodizean egiz esan da informatikako gaian lantzen dugu. Orduan, gehien bat lantzen dituguna da kosmodizea berak ematen duzkun baliabidea. Informatikan landuko ginuzen gaiak, lotzen ditugu kosmodizeak berak ematen duzkun aukeriakin. Erabilio asko informatika eta gero bizitzarako oso praktikoa da, nik uste. Nik gustora ikusten ditut, eta eurendako erronka bat da, gai horiek aurrera eramatia. Nire ustez azkenien da lagun artean ikastia. Kosmodizeak hori indozku, lagun artean ikastia eta hola definiduko nuke. Guretzako dana positiboa izan da. Ikasleek teknologia berrietan trebatzeko aukera izan dute eta horrez gain talde lanean aritzeko eta hortan indarratzeko ere aukera ezin hobea izan da guretzako. Egia da eskatzen duela denbora, baina hori ez da izan aitzaki bat. Kosmodizeari esker teknologia berrietan trebatu gara. Eta talde lanetan aritu gara. Urtero proiektua bukatzen du ekitaldi batekin, maiatzean ospatzen dugun ekitaldi bat kursalean, eta hori izaten da guztiok elkartzen garan eguna eta festa, ez? Eta hor baita ere saiatzen gara ekitaldia bera ere ekitzailea izaten. Berritzailea eta ekintzailea. Orain pake-pakean ikusten da kursaleko areto nagusia, baina inork ez dezala pentsa, maiatzeko ostiral horretan, kosmodiz egiten den egun horretan, horren paketsu eta isil egoten denik, izan ere hemen 1200 bat gazte etortzen dira, Gipuzkoako bazter guztitatik, eta azkenengo 8 urtean, 8.600 gazte inguru pasa dira, beraien 330 bat irakaslerekin, eta 80 bat ikastetxetatik etorriak, eta oso egun zalapartatsua izaten da, denak adi egoten dira, hartalde handia da hor, eta taula gainetik gornatzeko ez da askotan erresa izaten, baina guretzat hemen aritzen garen profesionalontzat, egun berezia da, ez da, izan ere oso adi eta zer emango indarra handia eskatzen duen publiko bat da, eta neurri berean erantzun behar zaion publiko bat, eta kosmodiza berak esaten duen bezala berritzaile eta ekintzaile izan behar delako, eta gu saiatzen gara urterik urte, ikuskizun berritzaile bat, berri bat ematen, hona etortzen diren gazte guztiei. Nire ardura da, maiatzan ikusten duzuen ekitaldi hori zuzentzea, asmatzea, egokitzea, koordinatzea. Niretzako oso importantea da, bihotza duen ikuskizun bat eskaintzea, ez? Ikuskizun hau antolatzea ez uste lan erraza denik, erronka handia da eta nahiko ekintzaile izan behar da. Ikuskizun horren atzean ohikoa da 100 bat pertsona aritzea lanean, jente asko dago zuei, ikuskizun hau eskaintzeko gogoz eta lan profesional bat egiteko asmoz. Ondo pasatzeko ikuskizun bat.